Vale. Eta bueno, bakit Santiago bidia daola bertatik pasatzeala, erromez asko pasatuko da, baina bertako jendia, bai, ez da? Bai, asko. Aste bukaretan, aldameneko jendiakin lan egiten deu, peregrinoak ere, egunero dauzkagu, baina bai, aldameneko jendiak eta Mutrikuko herriko jendiakin ere, betiko klientia dira, bai. Vale. Eta azkenengo sasoi hauetan, treste ibiliko zan, ez da? Erromezi gabe, jendia ezin kanporatea, eta zuen lekura, zuen etxea juteko, hor bueltan ez da, jende asko bizita, jendean mendira, junberri izate gorti pasatzeko, ez da? Bai, amengo jendiakin oso ondo lan egin deuz, jende dana mendira nahi zuan etorri, eta terraza nola dakaun, terrazak salbatu indigu. Terraza dakazuek kiztun, kanpo futbola, mateula zuen terraza, arra terraza gazuena. Bai. Vale, orduan bertako jendia hori da, mendira eta asko jundanez, orduan jendia pasatuko zan bertatikan, ez da? Asko. Amengo jendiakin, azte bukaretan oso ondo lan egin deu, bai. Eta peregrinuak, bota zaie faltan, asko. Baina, ja hasi dia, topian hasi gea peregrinuakin, eta, hori beste mundu bada. Laneako, oso erraza zer, oso agradezitu egiten dute. Bai, zein da peregrino bereziena egia zan, osea, nik uste mundu guztitik etorko zaizula hor jendia, ez da? Bai, danetatikan. 176 nazionalidade dia, etortzen dianak, oza, mundu osotikan. Eta danetatikan, egon da. Eta zein da adibidez peregrino bereziena o peregrino mitikulu zuena edo ez dakit nola deitu? Ni denekin ondo ematen naiz, baina badaude frantzesak pixka bereziagoa dia, o exigentiagoak, o ez dakize danetatik handao, baina bai. Baten bajartzeko berezina frantzesak ordu. Nik usten dut baiet. Bai. Eta italianuak gu eselakoa dia, adibidez. Eta gero Europar jendia oso berezia dia, edukauak, oso edukauak dia, eta gozada bada eurekin lan eitxia. Bai. Eta gero, adibidez, asiatikoak eta olakoak bai, asko tortzaldia, hori zain beste. Ere bai, egon zan urte bat, aurra ematen zuan, el mundo txino etorri zitzaigun, hasi zian 10 etortzen, gero beste 10, eta esaten gendun zer da, hau. Oiek etortzen azten bai, azinak etortzen, Bai. Izan zan, baina pila bat, igual 60 etorri zian, eta bai, esan gendun zer da, hau, Txina taun, olat.